Hasieratik, Jonan Fernandezekin lan egiteko erabateko ezintasuna izan zela esan du kargu gabetu berri den aholkulariak. Manifiesta total y absoluta incompatibilidad en el trabajo. No compartíamos nada de lo que significaba equipo. Jonan Fernandezek baztertu egin zuela. Eta horren ondorioz, Jaurlaritzak biktimekin egin beharrekoa hankamotz gelditu dela dio Urquijok. Este gobierno debería, en mi opinión, debería haber intensificado su actividad en el área concreta de las víctimas. Pikabearen gutunaren zalapartak bere kargu gabetzean eraginik izan ez duela azpimarratu du berak, baina kexu agertu da Urkulluren gobernuak gai honetan susmoak berehala moztu ez zituelako. Txema Urquijori babesa ematen, Maixabel Laza izan da agerraldi horretan, biktimen bulegoaren zuzendari izandako aurreko legealdietan. Ezer baino lehen Txema Urquijoren lanaren aitortza egin nahi izan du Jaurlaritzaren izenean, polemikaren bestaldean dirudien Jonan Fernandezek. Monika Hernando, biktimen zuzendaria alboan zuela lan egiteko eran jarri du berak gakoa. Ez direla egon nagusiki desadostasun politikoak, desadostasunak izan dira batez ere lan metodo aldetik, antolaketa aldetik, funtzionamentu aldetik. Jaurlaritzak errespetuz eta era konstruktiboan hartu nahi duela gertaera. Urquijo gabe ere, biktimen arretarako bulegoak biktimekin ez du lanean segituko duela ziurtatu du.